Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Leire de Esteban arte eta sormen zuzendaria dugu gurekin. Iruña eta Bartzelona artean dago ero moduan, baina gaur Iruñan ratutxo bat hartu diogu berarekin hitz egiteko. Ongi etorri, Leire. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Urduri. Pixkat urduri, normal. Horrela tortzen zarete, baina esan dizut lehen. Gero joango zara erlaxatzen, ez dago presiorik, hasi que badaukagu aztia. Bale. Eta, konta diguzu pixka batzu, Leire zara, Iruñakoa, ez? Bai. Eta, artearen munduan egiten duzula, ez? Bai. Baina artearen zer eremutan zehazki? Ni arte zuzendaria naiz eta sormen zuzendaria. Depende proiektua, egiten dut gauza bat edo bestea. Bale. Sormen zuzendaritzan egiten dudanean da, ideia bat zerotik hastean, ezakit. Ideia zerotik hasi eta mundu bat sortu ideia horri buruz, ez? Eta arte zuzendaria da, zuzendariak ideia bat transmititzen dit, eta nik bere inguruak, eszenatoki guztiak sortzen ditut, baina bere ideiari buruz. Orduan, konpentsatzen dugu, baina hola izaten da. Orduan, karo, sormenaren... Eszenatokiak sortu. Hori da. Eszenatokiak, baina imaginatzen dut audiovisual batentzako, ez? Bai, ikusentzunezkoen audiovisuala. Nik egiten dut bideoklipak, publizitatean asko egiten dut lan, eta filmetan ere. Orain ja 3 film egin ditut, orduan filmetan ere egiten dudala lan esan dezakezu, bai. Eta zer gustoko duzu gehiago, zerotik hasi zerbait eta zure pedrada hori edo eraiki? Edo norbaiten ideia bat hartu eta zure modura landu? Niri gehien gustatzen zaidana da zerotik hastea. Baina beti ez dara zerotik hasten. Sormen zuzendaritza egiten dudanean da bideoklip bati buruz. Orduan ja letra batzuk ditugu. Eta hori interesgarria da ere, letra horietatik zerbait polita edo ikusentzunezko mundua sortzea, letrei buruz. Orduan, artistarekin jarri bazara elkarrizketan, bere barneko mundua ezagutu, ulertu, eta gero berak transmititu nahi duena bere letrekin, zuk ikusentzunezkoan erakutsi. Orduan oso lan polita da, eta geroz eta gehiago lan egitea gustatuko litzaidake bideoklipetan, baina errealitatea da, publizitateak duela garrantzia edo dirua bizi alizateko, orduan publizitate gehiago egiten dut. Eta normalen publizitatean gertatzen dizu kontrakoa, ez? Egin behar duzula lan arte zuzendari moduan, ez? Norbaiten ideia bat hartu eta enpresa batena edo marka batena edo dena delakoa, ez? Bai, baina eske horretan egiten dudanean lan pertsona asko daude nire gainetik. Ez dagoelako bakarrik zuzendaria. Agentziak daude, kliente, ez dakit nola esaten den kliente. Bai, bezeroa edo? Bezeroa eskatzen du agentzia bati komunikazioa egitea, eta agentziak kontratatzen du produktora. Eta produktorak niri kontratatzen didate. Orduan, da una eskala, nire gainetik produktoraren zuzendaria dago, gero agentzia eta gero klientea. Orduan, nik egiten dudana askatasuna oso murritza da, ez, bai. Badaukat, eta geroz eta gehiago saiatzen naiz esperientziarekin nire ideiak jartzen eta aurrera eramaten, baino bai, gauzak daude aurretik eta... Horretara moldatu behar, ez? Bai. Eta zu berez hori ikasi zenuen ere, ez? Publizitatea. Bai, ni, Bilbon egin nuen ikasketak, egin nituen publizitate eta harreman publikoa, eta, gero egon nintzen Londresen bizitzen urte bat eta erdi, ingelesa ikasteko eta diru aurrezteko masterra egin alizateko Bartzelonan, eta Bartzelonan egin nuen arte zuzendaritza masterra edo, posgradua. Bai.
baina berez, publizitateari begira eta agentzian lan egiteko, diseinu grafikoa eta agentzian lan egiteko. Baina nire pisukidea ere arte zuzendaria da, eta bazegoen, Bartzelonan dago filmak egiten landu nahi dituzten Produktoreak edo? Ez, eskolak, eskolak ez da, unibertsitatea bezala, baino pribatuak. Bale. Eta zeuden... Bai, goi mailako eskola batzuk bezala, arte dramatikoa eta horrelakoak egiten modura, baina zinemarekin, ez? Bai. Eta orduan egin zituzten gradu amaierako lanak, ez daukaten arte departamentua horretarako edo. Orduan guk egiten genuen esperientzia hartzeko, ez? Bale. Doainik, gradu amaierako lan horietan parte hartu, eta horrela, gutxinaka, portfolio bat izatea, gero aurkeztu ahal izateko, eta jendeak ikusteko zer egiten duzun, nola egiten duzun, ez baduzu ezer erakusteko, ez dituzte kontratatuko, eta orduan hasi ginen horrela, nire pisukideak egiten zuen lan horretan, eta esan nuen, gustoko dut gehiago, lana fisikoki egitea, ez? Ez diseinu grafikoa, tal, da nola hotzagoa. Lan hau, azkenean, azterketa, ikertzaia, zer nola nahi duan egitea. Pertsonaien nahiak, edo pertsonai bat introvertido, ez, edo... Barrukoa, jarriko dugu kaktus bat, jartzen dugun guztia, niri gustatzen zait zerikusia izatea pertsonaiei buruz, ez? Orduan, ikerketa mundua, gero gauzak bilatzea eta sortzea, askoz ere gustokoa dut agentzian lan egitea ordenagailuarekin. Eta hor baita ere, imaginatzen dut, horrelako proiektuetan jendearekin ere, jendartean zaudela, ez? Eta askoz ere ezakit goxoagoa dela ez harremana, ez? Azkenean, bestela, pantalla baten atzean egotea, jende batzuk nahiago du, ez? Baina igual hotzagoa da edo... Bai, hemen egiten dugun lan, ni taldearekin nago lan egiten, gero rodajea egun bat da. Azten bat egiten duzu lan, bakarrik egun batean, ez, gu badaukagu pre eta post, gero zenbakiak ere ditugu, zuk ematen dizute presupuesto bat, eta presupuesto horrekin enbar duzu lana. Gertatzen da, presupuesto txikia baldin baduzu, horretara moldatu behar zara, eta ez zara pasatu, orduan oso enbar duzu kalkuluak aurrera eramateko. Orduan, osotasunean gustokoago nuen lana fisikoago egiten, eta hori, hasi ginen horrela azaldu dizuan bezala. Praktika moduko batzuk edo egiten, ez? Eta hori egiten nuen bitartean beste lanetan lanean, dirua eta lokairua ordaintzeko. Orduan horrela zin nintzen, igual jendeak sortea dauka eta norbait ezaguna dauka asartu edo, eta sartzen ditu, baina ez baduzu inor ezagutzen, asko gehiago kostatzen zaizu sartzea eta munduan lan egitea. Baina nire kasuan, hori, lan eta lan urte bat, edo urte eta erdi, lan, eta portfolioa egin nuenean, produktoreari bidali eta hola, eta gero ja daukaz, hasten zarenean lanean, weba egin eta Instagrama nik dut gustoko, baina eske egin baduzu lan horretan, zure portfolioa, ez? Community managerra ere egiten dut nit, eta sorte handia daukat orain ez diatelako, ez ditut kurrikulan bidali behar, deitzen naute, orduan zerbait ondo egiten ari naiz. Orduan pozik, eta gero ere ikasi behar duzu ez esaten, bizitza izateko. Claro, son pasos diferentes, ez? Bai, hori da, hasieran esaten duzu guztiari bai ez ez daude horren plan. Claro, hasieran zen, kostatu zait asko ona iristea, eta aurrera nahi dut, eta bai. Orduan, dena baiet, eta iristen da momentu bat, non, eta nire bizitza, eta nire lagunak, eta nire ez daukat. Orduan, claro, ez ezatea asko kostatu zaizun zerbaiti, zaila da, baina orain, esan dezaket puntu batean nagoela, horrek aurkitu duzula? Bai.
a ber. saiatzen gara. Zer gertatzen da, ez dela lan bat hilabetero lana daukazula eta aseguratuta daukazula izango duzula soldata bat. Ez da horrelako lan bat, kreatibitatea edo artista izatea, ez? Osea, nire aitak esaten zian. Baina egin duzun lan hori, ordaindu dizute? Ez, pero, que sí, que seguro que lo voy a conseguir. Eta orain, lortu danean, ze aita, ja. ¿Sabes? Como argituta, zelako mundu bat ez zuela, ez da berak ezagutzen. Nik ez da, ez nekien ondo joango zen, edo ez, baina saiatzea ez, eta bizitzeko lan egin behar duzu. Eta dirua behar dugu, alokairua pagatzeko, eta orduan nola egin, gustoko duzun zerbaitetan lan egiten eta diru hori ematen diozun denbora aprobetxatuz, ez, eta gustokoa duzuna egiten. Orduan, bai, eta hori, zer ez ari nizun, hori badagoela, hilabetero, ez? Hori da, bai, eske, karo, aipatu izu oso bi gauza interesgarri alde batetik, eta hemen asko komentatzen ditugunak, alde batetik da, hori, batzutan zaila dela hor muga jartza, ez? Honezten da, aisialdian non bukatzen da lana, ez? Batzutan da, bizi lan egiteko edo lan bizitzeko, ez? Berez lan egin behar dugu bizitzeko, baina, klaro, gure bizitzaren parte handi bat denean ez, gure artea edo sormenaren asunto guzti hau, eta asko gustoko dugunez, denbora eta diru asko, inbertsio handia egin dugunez, ez? Azkenean zaila da muga hori jartzea, ez? Hori da oso interesgarria, eta aipatu duzu modua ere izan da oso argia. Eta gero beste alde batetik badago beste gauza, ez? Ez dagoela egonkortasun bat. Claro. Eta orduan baita ere horrek sortzen gaitu antsietate puntu bat ere, ez? Bai. Ze diozu, ostras, horrenago oso puntu goxo batean, ez? Ari naute deitzen, ez? Ari naiz, ez? Begiraita, orain ordaintzen naute, ez? Baina, ostras, eta zer gertatuko da, ez? Claro. Etorkizunean, horrek ere... Pero baina ezin duzu horrela pentsatu. Ezin pentsatu behar duzu zirkularra dela eta naiz eta honi ez esan oporretara joateko lagunekin behar duzulako, osea, oporretara joaten ez bazara, ezin duzulako beste bat hartu eta zure burua eztanda egingo duelako, eta hori, izan behar duzu argi zure bizitza garrantzitsua dela eta zuk bizi behar duzula. Eta zirkularra denez, gero ja deituko zaituztela beste gauza, eta igual hobeago baten. Eta horretan nago, orain Marrokosetik deitu ninduzunean, erantzungo dut etortzen naizenean. Eta joan nintzen, deitu zidaten, esan nuen ezetz, eta orain beste proiektu batean nago, eta jazta, ez da ez gertatzen. Baina nik sortea daukadalako, zirkulu horretan nagoelako eta ez daukadalako lan falta. Igual lan falta baldin badago, nola egingo nuke oporretara joan igual... Da komplikado. Bai, komplexua da. Eta gainera nik uste ez dagoela gizartea edo lana buruz pentsatzeko modua ez dagoela egokitua lan postu hauetarako, ez? Ze azkenean bizi gara mundu batean non pentsatzen dugu jende guztia egiten duela lan, 8 ordu, makina baten antzera, ez da makina baten antzera, baina 8 orduko hori lanpostu bat, eta gero ja etxean deskonexioa eta listo, ez? Baina, karo, sormenarekin lan egiten duzunean batutan ere, ez da horrela, esa igual da hilabete batez, ia 16 ordu egunean, ze zaude gero sortzen duzu, baina, karo, igual urrengo hilabetean, ezin duzu martxa bera jarraitu, ze agortu dituzu ideiak, agortu duzu energia, eta behar duzu igual, aste bat egon ezer egin gabe. Claro, baina aste hori zuretzat hartzen baduzu, ezakizu... Hori da. Claro. Ez gaude egokitua, ez horrelako... Lanei. Hori da. Ez dago, adibidez askotan hitz egiten dugu ere, orain aprobatuko dute, Espainiako gobernuak aprobatuko du artistaren estatutoa, hori da, adibidez, ez dakit ezagutzen duzun. Bai. Frantzian ere aprobatuta zegoen aspaldi, eta hemen hori jende asko reklamatzen zuen. Adibidez, programa hau sortu zen, nola ikusi zelako artearen egoera, oso egoera larri batean zegoela COVID-aren ostean. Ze bat batean, hori jendeak zituen ereak, erteak, ez dakit zer,
artistak ze izan zen, guztia bertan bera, eta zu langabezian, ez? Orduan, klaro, ez egonkortasun hori, intermitentzia hori babestu egon alizateko, egon behar dira horrelako formatuak edo, ez? Ze bestela, hori diozuna, zaila egiten da. Bai, eta niretzat zailagoa da, nik Iruñan bizi naizelako, baina Bartzelonan ere. Claro. Osea, bi pisu. Bi pisu ordaintzen dituzu? Oi. Bai, osea, gauza zen, nik Bartzelonan ja 7 urte daramat, eta pandemia ostean, al final nire bikotea ere Iruñakoa da, familia, lagunak eta dena hemen ditut, eta gauza zen, gerturatu nahi dut Iruñera eta Iruñan lan egin nahi dut, ez dut Bartzelonan jarraitu nahi. Bartzelonan ja ezagutzen naute eta errazagoa daukat lan egiteko, baina nire herrian lan egin nahi dut. Orduan etorri nintzen ona eta hasi nintzen Bilbon, Donostin, hartzen nuen kotxea eta benga, Bermeora, bideoklip bat egitera eta buelta, tal. Orduan, hori, saiatzen naiz hemen lan egiten, baina ezin dut Bartzelona utzi. Bartzelonan ekoizten duten iragarkiak, beti dago lana hor. Orduan, nago bizitzen nire bikotearekin hemen pisu batean, eta Bartzelonan logela mantentzen dut, eta joaten naizenean, imaginatu, proiektu bat deitzen diate Bartzelonatik, egiten dut prea, ez dakit nola esaten den euskeraz, hasierako lana ordenagailuan, diseinuak egin behar ditudanean, bideokolak egiten ditugu Zoomak, pandemian bezala, egiten dugu lana online, eta gero joan behar naizenean Bartzelonara rodajea egitera, hartzen dut furgoneta eta aste bat joaten naiz horra, eta gero, buelta. Orduan, ez da beti, nik gero esan duzun bezala, aste bat egon nahi naiz lasai asko Iruñan, orduan egoten naiz hemen, eta prea hemen ere egiten dut, orduan, ez da oso ez egonkorra, ez? Osea, nik esaten duan bezala, ez da bizitza normala, baina nire bizitza da. Orduan, ez da kaosa, nik... Zure kaosaren barruan baduzu hor zure balantza eta... Norbaiti kontatzen badiozu, jendeak esan dugu, estás loka, sabes? Nola izaten duzu bizitza hau eta nola mantentzen duzu. Pues bueno, pues ahí voy, sabes? Gutxinaka. Eta egia da ere, Iruñan egin direla ja 3 film, eta, claro, filmetan lan egiten dudanean dira 3 hilabete hemen, edo 4. Orduan, claro, ja 4 hilabete Iruñan nago, pozik. Claro. Baina, bueno, orain ja gutxia, filmak ez dakit egongo direnein beste, ez? Bai. Ez que, egon zen denboraldi bat, ez dakit Nafarroko gobernuak aposto handiak egin zuela... Eta subentzioak ematen zituztelako, eta orduan hemengo jendeak hartzen zituzten, eta niretzat, perfecto. Iruñekoa, Iruñan etxea daukat, eta hemen egon ginen lanean, eta oso gustora. Niri hemen ateratzen direnean gauzak, oso pozik. Nahiago duzu, bai. Bai. Bartzelonan oso pozik nago ere, nire bizitza daukat hor, eta ez dut utzi nahi, ez da bikotea, ez da lagunek, badaukat beste bizitza Bartzelonan. Doble vida. Lagunek, doble vida, la doble vida. Bai, la doble vida, pero es que literal, ¿sabes? Bai, baina gustora, ez dakit. Triste jarriko nintzateke ere Bartzelona uzten badut, horre ere lagunak ditut, eta... Bai, baina igual, alokairua pagatzeari ustea hori igual ongi begoke, ez? Bai, eska gero Madrilen ere egiten dut lan batzuetan, baina, claro, igual geroz eta importanteagoa zarenean, hori, ez? Filman adibidez egin genituen 5 aste Iruñan eta azkenengoa Madrilen, Madrilen ja hotela jarri zidaten. Claro, nivel horretan zaudenean... Bai, ja, zaintzen zaituzte gehiago, ez? Zaude bizitzen Iruñan, eta alokairu bat bakarrik ordaintzen, eta gero ja, mugitu bardin bazara, nik ordainduko dizut mugitzea, baina ez nago puntu horretan oraindik. Bueno, ailegatzen ari gara. Bai. Eta konta iguzu pixka bat proiektu horiei buruz, nola zuten izena edo film horiek, grabatu ziren film horiek, kontatu daitekeena? Bai, orain martxoan aterako da bajo terapia, eta apirilean Alguien que cuide de mí.
Eta, ni produktora honetara sartu nintzen erregidore bezala. Erregidore papela da objektu guztiak elkartzen, berreskuratzen dituena, eszenarako. Eta hori egin nuen aurreko duela 2 urte, jateratzen Mama non redes. Baina esan nien, ni arte zuzendaria nintzela, eta eman zidaten oportunitatea bajoterapian lan egiteko. Eta bajoterapia da film bat antzezlan batean oinarrituta. Orduan hori niretzat lehenengoa izateko izan zen nola aukera berria eta erraza, izan zelako bakarrik espazio bat sortzea. Eta ondo egin genuenez, gero eman zidaten ja aukera egiteko Alinke kuide de mi. Eta horretan ja, hori erronka izan zen, ez? Ez dakit zenbat eszenatoki egin genituen, eta pixkat lokura lehenengoa izateko. Baina, esperientzia polita, baina gauza asko daude aldatzeko oraindik. Emakumea eta gaztea izaten, eta postu zuzendaritza batean egotean oso zaila izan zen. Eta gustatuko litzaidake hemen kontatzea, super esperientzia de mi vida, super pozik, baina ez nago, que no me da vergüenza ere esatea, ez? Izan zen oso zaila. Oso zaila eta orain aterako da, eta esan dut, hori nik egin dut, ez? Eta nire izena agertuko da zinemako pantalla guztietan, que guai, baina badakit nik bakarrik ze pasa nuen hori ateratzeko. Eta gero ere, egin nahi duzunaren bitarte, egin nahi duzuna eta uzten dizutena, eta bitarte hori dela oso zabala, ez? Claro, eta gero hori, zu daukazu konfiantza zuregan, baina haiek ikusten zaituzte hain gaztea eta emakumea, eta dituzun ideiak, dituzun gauzak... Zalantzan jartzen dituzte edo. Eta jartzen dituzte, zure burua zalantzan jartzen dute. Nik... Zu igual argi duzun zerbait, bapaten hasten zara, igual ez dago ondo pentsatuta, edo igual ez da inona, ez? Zain beste matxakerekin batutan... Baina galdu nuen konfiantza nitan, eta ni inoiz ez dut horrela sentitu nire burua. Orduan, izan zen prozesu bat, atera zela eta atera genuen, ez bakarrik ni. Ni nintzen arte zuzendaria, baina gero nuen nire ekipoa, eta ekipoarekin batera atera genuen, eta oso pozik gaude atera zelako. Egon nitekeen kontentuago, baina, behintzat, zaila lehenengo esperientzia izatearen, hor dago, eta gehiago egongo dira, eta esperientzia gehiagorekin, eta ikasketa zure buruari konfiantzan gehiagorekin, eta, baina, ongi. Horrela imaginatzen dut, diozuna, azkenean boterea duzu, zuzendaria zara, orduan botere bat duzu, edo botere figura bat zara, eta diozuna, emakume gaztea, eta gainera lehenengo aldia, horrelako film handi bat edo egiten zenuena, ez? Orduan, jendea, egia da, industria honetan, nik uste orokorrean, gizarte honetan, askotan gertatzen dela. Gauza, igual baliteke jendea egotea, jarri diotela, zara ez dakin horren semea, eta ez, baina eske ni asko, claro, me lo he currado un montón para llegar aquí, orduan, valoralo también, ez? Eta esan, gaztea da, eta begira, zenbat gauza egin dituen, zenbat gauza ditu atzean, eta nora iritsi da. Egia da frogatu behar dugula, azkenean, nahiz eta frogak ditugun, zela egin dugun lanarekin, badirudi frogatu behar duzula el doble, ez? Bai. Aldi oro, une oro, eta... Orduan, galdetzen diatzu, zertan zaude erosoago? Ni bideoklipetan. Bideoklipetan, nik nahi duan guztia egiten dudalako, hasten naizelako zerotik, sormen zuzendaria naizenez, arte zuzendaritza ere egiten dute, eta jantziak ere, hasieran hasi nintzen, hasieran ez genukanez diru asko proiektuetan, egiten nuen jantziak, artea... beti da berdina, baina gero
Bai, kontratu dezakezunean jende gehiago, ez? Gauza horietan espezifikoki ikasi edo esperientzia dutenak, bai, karo. Bai. Eta hori, lehen esan dugun bezala, ez? Letretan oinarrituta, ja zure mundua sortu. Eta egin ditugu bideoklipak Txika Sobresalto, Kerobia, egin nuen arte zuzenaria para Alejandro Sanz. Ole! Eta, obviamente, dira oso ezberdinak, ez? Claro. Diru asko, diru gutxiago, pero bueno, bai. Eta, imaginatzen Txika Sobresalto gainera da zure laguna, ez? Orduan hori izango zen, esperientzia horren kontrakoa, ez? Lagun batek lan egitea, emakume gazte, beste emakume gazte batekin, eta zu izatea, ez? Hori eskene da totalmente diferente. Claro, ja luxu bat, ez? Azkenean. Bai, Maialen ila egin dizkio, lau edo egin genuen Basandere ere. Bale. Hori izan zen superpolita, ez? Emakume guztiak hor zeudela hor basoan. Bai, hori izan zen esperientzia oso polita. Izan zelako Nafarroko gobernuak egin zuen turismo... Ezen iragarki bideoklip tarteko lan bat. Nahi genuelako Nafarroako leku ezberdinak erakutsi, baino ere bideoklip bat zen Maialeni abesti baten oinarrituta zegoelako bideoa. Orduan, pentsatu genuena, pentsatu nuena, azkenean izan zen, Nafarroako puntu ezberdinak erakustea, dantza tipo ezberdinekin, hartu nuen, dantza del vientre, neska bat, dancehall, bakoitz, junkal, flamenco. Orduan jarri nituen bakoitza kolore batez, eta erakusten ziguten bere gunea, ez? Eta gero elkartzen ziren guztiak Zugarramurdin, eta egiten zuten akelarrea, ez? Orduan da nola Nafarroa guztia, eta emakumeak, sorginkeria, izan zen oso lan polita, bai. Ze guai. Baduzu beste horrelako lan kutxunik izaten, ezakit hau izan zen oso kutxuna ezakitzanengatik, edo... Igual, orain atera diren Txika Sobresaltoren La Torre eta La Estrella, izan ziren ere oso lan polita. Pentsatu genolako, izan ziren oso ezberdinak, ez? Orduan izan zen nola reto bat, egiteko bideoklip bat oso argitsua dena, eta bestea nola barrukoa, sentikorra, guztiz kontrakoa. Orduan, hasieran batean, lehenengoan jarri genuen Maialen txikia, eta Maialenen mundua diska berrian oso kontzeptu polita dauka, orduan kontzeptu politekin lan egitea, kontzeptuak bisualki egitea oso erraza da. Eta hori, egin genuen Maialen txikia, Maialen handia, orakulo baten, Maialen zegoen nola Maialen txikia orakulora joaten zen, eta Maialen txikiaren memoria eta etorkizua ateratzen zen. Eta gero hori oso Floripondi guatxiruli, sartzen zen bere barneko ikuspegia ikusteran, ez? Artista bezala ere, bere kasuan abeslari bezala, ere nola dagoen bere burua, batzuetan goian, bestean behan, eta hori zen, no? El bien y el mal. Orduan niretzat esan nuen, egingo dut el bien, eski kostatzen zaite. Normal, baina primeran ari gara. Daramat Bartzelonan urte asko eta ez dut euskaraz hitz egiten orduan kostatzen zaite asko. Normal, Leire, esan dizut, hau da, esan dizudan gauzarik normalena eta naturaltasunez hitz egin dezakegu eta gainera ari gara hemen gustorísima hitz egiten, vamos. Ai, ama. Que fluya. Hartu genituen bi dantzari, bat beltzez jantzita eta bestea txuriz. Orduan ere Maialen gorriz zegoen jantzita, hor ere kontzeptualki koloreak oso garrantzitsuak ziren, eta egin genuen larrosak kongelatu. Orduan, hori ere zen nola, ostras, tengo los sentimientos congelados, eta gutxinaka abestia gorantz doan enean, urtzen joaten da, eta larrosa gorria ateratzen. Berpizten edo. Bai, orduan dago nola lutsa bi dantzarien artean, eta ateratzen da gero Maialen
reforzatuagoa. Bai, horra aldundua. Oso lan polita, bai. Ni bada, adibidez, la rosa kongelatuena eta nik egin nuen 4 urte pasata. Duela 4 urte, bai. Pues frogak nik egiten dutolako etxean, saiatuko naiz egiten tal. Eta gero ikusten duzunean el resultado eta esaten duzu, pues merece la pena, ez? Al final beti hartzen diozu kontzeptua eta polita da, bai. Imaginatzen duzu zaitu dut hor zu etxean zure esperimentuak egiten. Bai, ¿qué haces congelando rosas en tuppers? Bueno, ikusiko du. Igual, ideia polita iruditzen zait, ez dakit inoiz erabiliko dudan, baina... Claro, eta gero nire lanean koloreak dira garrantzitsuena, ez? Ni egin nuen gradua maiorako lana koloreen psikologiari buruz. Bale, ze interesgarria. Bai, eta izan zen, horri buruz, gero ja, al final, izan naiz nola kolorearekin igual beste arte zuzendariak ez dira hain, baina ikusten baduzu Instagramen etala, paleta koloreak ditut nola oso zehaztuta, ez? Ni proiektu bat hasten dudanean, hasten naiz koloreak zehazten. Adibidez, publizitatean oso erraza da. Adibidez, marka bakoitza bere kolorea dauka, eta adibidez, kolore horiek ikusentzunezkoan duen garrantzia ematen, gero naiz eta oso ongi ez ikusi, edo oso, no sé cómo explicarlo, zuk ikusten duzunean marka. Hori da, zu igual ez dakizu horrek bestearekin lotzen ari dizula edo, ez? Baina egiten du, ez? Esaten duzuna, ez? Bai, eta gero ikusten duzu eta esaten duzu, ostia, igual ez nago oso esto, baina elkartzen dituzu, eta ikustearen inkonstentean ere oso importantea da, orduan, hori, bai, Coca-Cola gorria, edo, ez dakit, ez? Etortzen dira marka batzuk eta segituan kolorea ez lotzen duzu horrekin, ez? Claro, bai. Orduan jartzen duzu detailetan markaren kolorea eta gero esan duguna, ez? Claro, azkenean iragarkietan ezin duzu mundu oso barneko mundu bat erakutsi. Hori bai da, zineman edo laburmetraietan hor ja aztertu behar duzulako pertsonaia eta hori da politena, ez? Bai, barnekoak eta. Barneko, ze pertsonaiak nolakoak diren, nola imaginatzen dituz, ze koloreekin elkartzen dituzun pertsonaiak, izaerak, eta orduan egiten dugu dosier bat, jartzen guzti hori, ez? Nik ikusten dut pertsona hau kolore hauekin, fijo. Pertsona hau gorria da eta egiten duen trantsizioa filmean ere gorria izaten da leku guztietan, ez? Edo, adibidez, bajoterapian, egin nuen lan Nafarroako artista batekin, Fermin Albira, eta berak egin zituen kuadro guztiak. Ekarri genituen kuadro guztiak, eta egon nintzen berarekin hitz egiten, non jarri dezakegu zer, tal, orduan jarri genituen kuadro guztiak lurrean, eta esan zen, bale, non gertatzen da gatazka? Gatazka gertatuko da alde honetatik, bale, hartuko ditugu gorria duten kuadroak, eta jarriko ditugu alde honetan gatazka izateko, tal, edo igual ez dakizu nor den ona edo txarra, baina igual enfokatzen duzunean pertsonai bati dago kolore gorria edo fondo, bai, eta bestea, eta ez dakizu gero txarra izango den edo ez, baina nila gauza txikitxoak sartzen ditut filman. Norbaitek enteratuko da? Pues no lo sé. Hombre, pues bai, seguro es que, igual konstienteki ez, baina esaten duzuna, igual ez gara konstiente pelikula baten edo ikusentzunezko material edo zen materialetan dagoen lan eta psikologia guzti hori ez atzetik, ez? Etxaten dugula hau dagoela jarrita horrela, random, ez? Zerbaiten, inkonstienteki edo ez duelako pertsona horrek pentsatu, sin más, baina, gara, hor dagoen lan guztia, ez? Zu bideo batetik edo eramateko da kristona, ez? Claro, igual logela batean dauden elementu guztiak pertsonaiarekin bat izan behar dira. Ezin dut jarri un patinete, igual bera da oso futbolaria, edo, ez? Beti izan musikaria da, edo ez, nik
oso interesgarria da ere zuzendariarekin daukadan konbertsazioak ere, elkarrizketak. Osea, nik galdetzen, daude zuzendari batzuk galdetzen. Pero para qué me preguntas esto, ez? Jendeak ez ditu hainbeste gauza galdetzen, eta ni, baina ze musika gustatzen zaio, ¿sabes? Pentsatu duzu ze musika gustatzen zaion, no lo había pensado. Es como, a ver, pues, pentsatu, osea, idaztean ere, zu musika batekin edo bestearekin elkartuko duzu pertsonaia, edo, osea, son txorradas ez, baina musika, koloreak, bire bizitza errealean egiten duen ohiturak, ez? Osea, ez da asko ateratzen, oso etxekoa da, edo oso soziala, edo gustatzen zaizkio, kontzertura joatea, egingo dugu posterrak, edo egingo ditugu sarrerak, osea, dira gauza txikitxoak, baina zuk ikusten duzunean, gero kompletuki ez? Claro, bai, borobilago geratzen da pertsonaiaren ulermena, ez, edo? Osea, alde batetik daude ateratzen diren gauzak, eta gero ateratzen diren gauzan koloreak, ere? Osea, porque, claro, zu gauza bat da... Bai, posterra, baina nola. Zu pentsatu behar duzu gauza guztiak, baina gero ere lortu behar dituzu. Osea, nik ezin dut saldu lortu ezin dezakedan zerbait. Claro, gero dago aurrekontu bat... Beste movida. Osea, diruari buruz, eta lortu galdu, ezin dut lortu, ez da iristen, osea, badakit hemen erosi aldu dala, baina ez zait iritsiko, orduan ezin dut esan hau lortuko dudalen edo ez. Orduan, da, pues bueno. Eta, claro, Iruñan ere lan egiten dudanean, ni sortea daukat Bartzelonan egiten dudala lan. Claro, han eskuratzeko gauzak, ez, hemen bestela eskuragai ez dago asko. Claro, ikarretzen ditut kamioiak. Osea, kamioi kamioiak, atretzoz beteta, eta etortzen dira ona, eta Madrietik ere, igual egin baldin badugu ospital bat, eta ematen diate logela huts bat. Sakatu la maquinita de, ¿sabes? Osea, dira gauza asko, izan behar dituzula kontaktuak, proveedoreak, eta proveedoreekin ere ondo eraman, jende asko egiten du hemen lan, orduan, les caes bien, pues, claro, egiten duzu favoreak, edo presupuestoa pixka bat gutxitu, gero badakitelako urrengo hilabetean hartuko duzula berriz, eta... Bueno, hor, ikasketetako harreman publiko horiek, ez, edo harreman, nola zen, relaciones, harreman publikoa. Hori da, harreman publikoa erabiltzen dituzu, ez, hori. Bai, eta izan bastara oso jatorra, bestela no llegas a ningún sitio. Bai, ez que ematen du nola tonteria, eta ez, osea, eta ere, lagunak zaten didate, jo, eske, ezagutzen duzu, 30 pertsona, edo 50, astero, ya. O sea, al final es como, izan bazara jatorra. Bai. Que te cansas también de ser maja. Bai. Es como, gustatuko litzaidake ja jendea ezagutzea eta beti jende berdinarekin, pues igual no, porque me aburriría. Orduan, no sé, pues esan dugun bezala, nola nire bizitza sortu dudan bi leku ezberdinetan bizitzen, pues lanean ere, ez azkenean, porque ez dut produktora baterako lan egiten. Askotarako, ez? Beti ezberdinak. Osea, liteke errepikatzea batekin, bestearekin, tal, pero claro, ditzen zaituzte eta ezin dut, ez? Esan dizu dana, osea, nago filma batean, ikasi dudala baita ez esatea eta ez sentitzea gaizki ez esatea arren. Que eso es una movida, porque al final esaten zu, eske esaten badiet ez, gero igual ez naute deitzen, edo, baina eske beste proiektu bat atera zait, orduan, eta, lo más importante, bizitzagatik. Osea, ni orain mira, ni hurrengo astean sidreria. Esaten manoa Bartzelonara, eta izan diet, ni 18an tengo un problema, un asunto personal. 18an ni ere, 18an Sagardotegi, nola zoaz? Hernanira. Ni ere? Kartuko garan! Autobus bat esan. Bai. Igual berdina. Ez dut uste. Bueno, gero hitz egingo dugu. Pues esan nien, lego, mira, ni badaukat konpromezu bat 18an, horretan esan ziaten, bueno, egingo dugu rodajea, 14, 15, 16. Perfecto. Vale. Eta gero 22an, edo, vale, etortzen naiz, eta gero bueltatuko naiz. Baina,
nahi dualako planak egin, eske, esaten diate, zer egingo duzu mendik bi astera, eske no puedo hacer ningún plan, ez dut horrela bizi nahi, osea, nik ja egingo ditut planak, eta esan bardin badut ez, esango dut. Bai, eta esaten duzuna baita ere, eman duten garrantzia, ez? Batzutan, igual hasieran edo, igual ematen digu gauza, esatea, eske sagardotegira joateko ezin dute honetara ez esan, baina ez, como ez, eske igual hau ere da oso garrantzitsua, oza, txorrada bat dirudi, baina eske lanaz aparte bizitza bat dudala ere sentitu nahi dut, ez? Orduan, niretzat, 18ko sagardotegia da super esentean. Orduan, niko daukat eta hau super garrantzitsua. Ez? Egia da. Bai, ulertzen zaitut. Osea, azkenean egia da, batzutan zaila da. Baina eske hori da, urte osoan zehar. Bai. Azkenean, claro, eske bikotea, lagunak, irakasleak, badaukate festa, udan, eta, claro, pues es que es como, bueno, vale, pues nik ez dakit, izango duan jai, edo ez, edo, nik jarriko ditut nire oporrak. Eta nire oporrak izango dira ni nahi dudanean. Hori da. A ber, oso kontentu oso pozik esaten dut hau, orain ongi nagoelako, igual 2 urte geroago esaten dizut, ezin dut, eta pozik nago eta oso humilde, blande. Bai, baina hori ere, oinak lurrean ez, jakinda omendik 2 urtetara, esan behar duzula guztiari baiet, ze igual daramatazu 3 hilabete lan egin gabe, gauzak aldatu direlako. Eta hori ondo dago, baina momentu horretan lehentasuna edo emango diozu beste gauza bateri, baina orain lehentasuna eman behar diozu, hori, mentalki sano egotera, ez? Ideiak berriro ere loratzera ustea, porque bestela ez baldin mozu arna sartzen, ez? Ideiak ez dira loratzen. Eta orduan, bueno, beste puntu batean, baina ongi daude, biak ongi daude eta gertatu daitezke eta gertatuko dira, gainera. Ja, ni horrela nago beti, hori nire buru, orain zuri kontatzen ditut superlasai, baina prozesua nire buruan orain kontatu galizateko ez da zaila. Ez da erreza izan, bai. Baina, bueno, bizitza bezala, ez? Claro, bai, artista moduan ja da bizkatia kaosa. Bai. Jo, Leire, oso gustora egon ez hitz egiten zurekin, bai, eta oso, nik uste izan zarela oso zintzoa, ez? Gauzak azaltzerakoan, eta beharrezkoak dira, baita errealitatea hau ezagutzeko, hasi que eskertzen dizut pila bat. Badaki dekarri dizuguzula gauzatxo bat, ez nekien zer ekarri, azkenean dena ikusentzunezkoa denez, dira bideoak edo argazkiak, gero txertatuko ditugu, elkarrizketaren erdia. Bueno, elkarri dut vinilo bat, bai, hasi nintzenean laburmetaietan lan egiten, beti pentsatu nuen, estaria guai sartzea beti objektu txiki bat, pues como representatibo, ez? Eta hasi nintzen vinilo bat sartzen, pero claro, gero ja, lana handitzen joan zenean eta iragarkietan, pues saiatzen naiz, viniloak sartzen? Jartzen horrela, edo horrela, edo... Zure ukitua edo. Bai, baina denetan ezin dut jarri. Orduan, pues bueno, ez dekien zer ekarri eta esan dut, pues ekarriko dut hau. Pues oso polita, klaro, bai, Eta non utzi nahi duzu? Goazen aukeratzera leku bat. A ber, ni beti jartzen... Gainera jartzen du zure izena. Bueno, bai, claro, pues para que... Claro. Recordéis. Non jarri nahi duzu? Nik beti jartzen dut horrela, pero ez dakit dut jarri alden. Bai, igual jarri daiteke. A ber, hemen, edo horrela. Gustatzen zaizu? Ongi, bai. Bai? Ba, horotziko dugu. Baina, joan baino lehen, norbaitek utzi dizu galdera bat. Ze egiten dugu, joku moduko bat. Aurreko elkarrizketatuak utzi dizu zuri galdera bat, ezekien zu zinela, baizik eta artean munduko norbait, eta gero zu utziko diozu galdera bat beste norbaiti. Bale? Orduan, zure galdera da, nola bota tximistak begietatik? Nik uste izan dela. Hemendik pasatu den galderarik zailena. Nola bota tximistak begietatik? Baina, eske ez dut ulertzen. Osea, tximistak... Eske surrealista da galdera, Claro, porque igual, en plan... Ez dakit, negar egitea edo, baina tximistak, ez? Da como rayo. Bai. Ba, norbaiti gorrotoa izaten, ez? Horrelako begira. Te odio! Ni, en plan, kontatu dizudana, ez? En plan, beste zuzendariai. Utzi, nahi duan egiten. Perfecto. Bai, total. Bai, batzutan begirada batekin dira, hori, tximistak edo botako gazten ditu bezala.
Esan behar dut orain. Bai, orain zuk baduzu hor denbora, hor daukazu borratzekoa eta tiza, eta baduzu hor denbora borratzeko, pentsatzeko zerbait, eta hurrengoari hori oparitxo bat usteko. Guri behindiloa eta hurrengoari galdera. Vale. Jo, ja. Bai, baina lasai, zu hartu armasa eta idatzi. Izan daiteke da zen gauzari buruz, ez du zertan, da artistat pertsona, baina ikusi duzu. Nola bota tximistak begiletatik. Izan daiteke... Ja. Perfecto, bai, konta iguzu, ze jarri duzu. Lasaiago zaude. Claro, eta lasaiago zaude zu ere. Bai. En plan, ya es como, venga, ya, kaka. Ja bukatu da. Primeran, mila esker. Gustora egon izana, bai, espero dut. Bai, ni oso gustora egon naiz, urduri, eta gustatuko litzaidake euskera oso askoz ere fluituagoa edo nola esaten da. Bai, pues... Izaten, ez? Baina hori azkenan ohitura da, ez? Bai, ez daukatut ohiturarik, orduan kostatzen zait baino beno pozik, eta... Bueno, gauza atxoak kontatu ditut, ez? Pila bat! Ni egon ez super gustora. A ber, eske bizitza realen ez dut no kaio. Orduan... Bueno, horrek laguntzen du, elkarrezeta bat errarako. Ni batzutan egon bat nahi zor, tiraka. Ja, baina beno, hori euskera ez, batzuetan trabatu nahi eta... Baina hori, bueno, sorte hon, zure proiektu guztietan. Mila esker. Eta egonen gara, aber non baitere Hernanin. garen. Hernanin, egia da, Hernanin, azutan eukan. Ba, mila esker. Zuri. Mila esker.